hemen elkartu geha, gehien bat, bueno, salatzeko gaur gauean eman den urratsa, Madrilen konbenio berri bat sinatu dute, FASGAFETIKO eta patronalen artean, eta, bueno, ba, konbenio horrek ekartzen dituna da, langile, o sektoreko langileen, ba, lan baldintzen, kriston galera, ez? Alde batetik, jornada, 28 ordutan, igoko dute, hau da, langileak, ba, lau egun osoz gehiago lanin berri izango dute, urtean zehar, soldata igoera, bueno, baldintzatuta dago, hipermerkatuak izan dezakeen salmenten arabera, eta onartu egiten da, izarmen honen bitartez, onartu egiten da, ba, langile batzuk kontratatu alizatea, formazio kontratuaren bitartez, eta 180-181 soldata izango duten langile. Egun, ezin dugu onartu, ba, Madriletik inposatzen diguten horrelako lan baldintzak, beraz, lehen bai lehen, eta gutxinaka, baino lehen bai lehen, lortu behar dugu, sektore hontako langile guztiek izarmen bai duin bat izatea. Eta lan hola, ba, ulertzen dugu, ba, marko egokiena, ba, Euskal Herriko markoa izango litzatekela. Orduan eskatzen dugu, bai langileak, ba, ez onartzea Madriletik inposatzen ari ikusten lan baldintzak, eta lehen bai lehen borrokan astea hemengo lan baldintzak hobetzeko, eta hemengo marko bat